ikusi gabe, eta geratu zen txuti, eta bat bestean esaten zuten. Beheko gizonak gizakoak aria apurtu didate, ez dakiten nola landu ez da noiz eta nola landu eta esan zion bestean. Begiratu arrastro bat, bere atzuek eta konturatu zuen gentilak. Martin Txiki engainatu zela, eta ordu hasi zen bere atzuek kanta oso asarre bizian atzetik bino, laizterka joan bai bezea basoraino, eta bai bezea gentil bat zuten berriro maso alasa izan zela ardiak gainetik, eta etorriko bere zapat, oso asar eta jende guztiak ez ziren zarrak egiten. Lotzaturik eta makur poliki alde egin zuen. Gentil guztiak bitartean zarrak egiten. Baina, kendu hori. 85 urte. Bai, baina eta seme bakarra du. Orduan niretza dena niretza. Eta aita baina neba, gertatu zitzaidan gauza bera. Larekin lan eta lan. Bos, nahi agara, ezean normalean egiten du dela. Ganean, 83. Egurrezko etxea egin zuen, eta hirugarrena egurrezko etxea egin zuen. Eta bat agertu zen otsoa, eta txerrikume hori ikusi eta azkar badoa bere anaiaren etxera, egurrezko etxera, sartzen da, eta gauza bera, agertzen da berriro otsoa eta jotzen du batean. Ireki atea eta barruan zegoena, ez irekitzen badugu jango gaituzu eta hasi zen berriro eta bota zuen ere egurrezko etxea. Eta gauza bera, berriro aier beste anaiaren etxera sartu ziren, eta llegatu zen berriro otsoa, jo zuen eta aier zuten irekiatea, eta hasi zen berriro putz, baina arriskoa etxea izanez, oso zaila zen botatzea eta ez zuen lortu. Orduan berriro Martin Txiki da, baina erraldoaren gana eta zuen agardoin bat pareja batean. Hori, gizakiak ez dakite nola egin beharra zoro zabal bat. Eta ez dakite nola egin beharra zoro zabal bat ereintzeko.
zuaizu, beteta daukate zoroak. Eta herriko jendea da aquí. Baina zer, irakasle moduan alatzen zaude. Gero, semeari bina hartzera bai, eta gero bertzuuli eta bukaeran irekiatea, eta antzume dena bat izan ezik? Bat izan ezik. Bat diskututa egon zen... Errelojua. Errelojua, erreloju batean. Erreloju... Eta gero otsoa joan da Lokuluzka hartzera. Jaten du besteok? Bai, besteok, beste zeiak jaten. Bat izan ezik? Bat izan ezik, bai. Eta zenbat ipon zeneukan. Bertsioa desberdinak zeuden, ez da? Bertsio desberdinak zeuden nik uste. Baina nik aukeratu bertsio bai? Zer joan nahi duzu, denok gila guztietara hobeki banatzea, ez da? Bai? Zenbat lagun gara, uste dut 18 garela. 18 justu. Oran zeinak banatuko gineateke, bai? Zeinaka joango gineateke. Zuek, gela batean, kontatuko duzue Martin Txiki eta Gentilak bat eta bi. Martin Txiki eta Gentilak bat eta bi, zuek. Bat eta bi, beste gela batean. Itxuin, zuk bigarren zatia kontatzeko prest? Bueno, bat eta bi, 3 gela desberdinetan, bai? Eta zuek agian banatu nahi duzen bezala. Zuk ze kontatu behar duzu? Martin Txiki bat. Martin Txiki bat? Zuk zein? Sagutxu Pinpirina. Ni hartzain gezurtia. Hartzain gezurtia. Beno, zuk lagunduko diozu Carlosi. Joseba, Martin Txiki bi. Ni Martin Txiki bat. Bueno, zuek elkarrekin kontatuko duzu. Martin Txiki bat, bale? Malen, jartzaitez Matirekin. Zu ere bai Matirekin. Zu jartzaitez Ramonekin. Ez. Zu norekin zaude, hauekin, etorri ona. Bat eta bi. Bai, bat eta bi. Zuek, bat, 3 ipuin. Alfonso, zi ipuin daukazu? 3 txorrikumeak. Zuk zi ipuin kontatu behar duzu? Sagutxo perfil. 3 txorrikumeak. 3 txorrikumeak. Juana, zuk? Jarrizaitez Malenekin. Irutxorrikumeak. Zuk irutxorrikumeak ez? Jarrizaitez Juliorekin. Gentzane? Eta zuek? Hartzain gezurtia. Hartzain gezurtia. Hauekin jarri. Hemen hartzain gezurtia ez dago. Hartzain gezurtia ez dago hemen. Zu ez nahaztu, hau espia da, Azul nabeziko parte. Hori da.
B1 mailako taldeetara goaz. Horiek ez dakite deus. Hemen euskaran gu gara jaun eta jabe, bale? Asko dakigu eta ipuinak oso hori kontatuko ditugu. No, asko gustatuko zen. Eta horretaz gain, gero baitugu beste ipuin batzuk askoz klasikoagoak direnak. Bai? Tira. Nik ez. Gozatzera. Martin Txiki, bai, zuen. Baina ez ekiten lurra lantzen. Orduan, zuhaitzetik erotzen diren fruituak hartzen eta hortik bizi ziren. Gero, mendian berriz oso gizon handiak bizi ziren, gentilak ditzen zuten. Eta haiek oso ondo lantzen dute lurra. Gari pila bat hartzen zuten urtero. Baina, euskaldunak ez egiten zer egin, gentilek lortzen duten garia haiek lortzeko. Eta Martin Txikian zegoen bururatzen pentsatzen nola lortu gentilek hartzen ziren garia. Eta batean, aranon buratu zitzaion oso idei on bat. Han zegoen eskututa eta ikusi zuen nola gentilek kogazuru batera joaten ziren. Eta gure Martin Txiki bere atzetik joan zen. Ikustea zer rotatzen zen. Hartu zen eta han ikusi zuen nola lantzen zuen garia eta kogazuru erdian zegoen gari pila bat. Gari handi. Hora esan zion Martin Txiki gentilei. Zuek ezin duzue gari horren gainetik saltu bat egin. Eta nik egingo dut. Hasi ziren gentil guztiak. Ez da posible, zu orto txikia zara eta gu handiak. Batean joan zen gentil batek eta salto bat egin zuen eta beren garin gainetik pasatu zen. Besteak jarra egiten, eta gentil bat konturatu zen bere atzean zerbait zegoela. Eta, botan zeukan zulotxo bat eta erortzen ziren aleak, gari aleak. Eta joan ziren beraren gana, besteak korrika egin zuen, eta bidean aurkitu zuen gaztainoando handi bat zulo erdian zuela, eta zartu zen hor Martintxo. Besteak joan ziren, ezin zuen ezekiten non zeuden Martintxo eta joan ziren bere lekura. Eta Martintxo jaitsi zuen ibarretara. Eta han kendu zituen botak eta atera zuen ale guztiak. Eta jazta. Eta zago batean gorre zuten. Eta bigarren zatearekin atala, eta bestea eta hori zer egingo dugu honekin, ez dakigu zer egin. Orduan berriro Martin Txipia joan zen gentilen gana, bere lurrara, eta ikusi zuen bi gentila perra bat gizatzen, prestatzen. Perra bat edo perra ez dakik, bitxo bat. Prestatzen, eta egon zen miatzen, espiatzen, eta haien artean egon zen hizketan nola ereintzen zen garia, eta bat esan zion besteari, garia eritzen da hostoak erotzen direnean, osea, udazkenean. Eta nola biltzen den? Biltzen den hostoak berriro brotatzen direnean, hori entzun da, berriro jaiten zen herrira, eta bere lagunei kontatu zien hori, eritzen da hostoak erosten direnean, eta biltzen da hostoak ateratzen direnean, baina ez ekiten nola, bere
Martitxipea eta bere grupoa, bere taldea, bizi zen lur batean, baina lur horretan ez zegoen soroa, dena bere soitzez beteta zegoelako. Orduan, berriro, ez dakigu zer egin, berriro igo zen gentilen gana joan zen, eta konturatu zen, gentila zeukaten soroa ongi prestatutak. Ez zuten, moztu zuten zuaitzat eta hori, eta ja prestatu zuten soroa primerazkoak. Orduan, baina ezekien nola egin, nola moztu zuaitzat eta hori, eta hartu zuen txorrondo batetik, edo ezin botako zuaitz hartu zuen ostoak, eta osto horiek zerra batean besala ziren, nola esan. Izen berriro bere herrira, eiz egin zuen, herreroarekin, eta herreroa ostoa ikusten zuen, eta zituen, forma horretatik prestatu zuen zerra bat. Eta horrekin, moztu zuten zuaitzak, prestatu zuten soro erraldoi bat, egin zuten garia, eta gero, udaberrian bildu zuten kosetxa. Eta handik aurrera ez zuten berriro janari pasatu. Hori da. Gozez pasatu, bai. Handik aurrera ez zuten gozeri pasatu. Hori da, bai? Ixi gora bera. Inazioaren hartzain gezurtia. Hori gertatu zen hemen Euskal Herrian, herri batean, eta udazkenean jendea baserritarrak egon ziren usta biltzen, sagarra jaso, ostoak jasotzen direnean, intxaurrak, eta Inazio hartzaina zen eta egon zen mendian artalde batekin zaintzen. Eta oso alferra edo gracioso, eta egun batean, beti egon zen han zaintzen ardiak eta oso aspertuta zegoen. Eta egun batean, pentsatu zen, horma bat egin nahi dut eta baserri. Eta hurbildu zen menditik, ez dakit nola. Tontorretik eta hori, eta oiuk hasi zen. Baserritar, lagundu, mesedez, otsoa etorri da, kontu zaindu behar dut ardia. Eta baserritarrek begiratzen hain denean, ezaguna zen herrian, eta guazen, hartu zituen sardezka, tresna guztiak, eta joan ziren mendira Inazioren egon denean. Eta hurbildu zen, eta beste, ez da gotzoa, eta bera joan zen farra egiten, eta zeharkarra den, eta itxuli denean berriro jarraitzea usta biltzen eta dena. Eta 3-4 egun pasatu eta gero, eta batean berriro. Oso bihurria zen eta hurbildu zen, Tontorretik, eta oiuka berrio. Egia da, etorri dela, otsoa, mesedez, lagundu. Eta jendea oso aspertuta zegoen, eta oso aserreta zegoen, eta janen gara joanen, guatzen, igual egia da, ez daki zer, eta joan ziren baserritarrak, eta justo hurbildu zirenean haien zegoenean Inazio, eta bat zegoen patxada ederrean, eta farra egiten, daki zer, eta moskeatu ziren asko baserritarrak, eta bera, sinisten duzu, ez dakitze nola saldia.
ez dakit, inocente, txakurra guztan atente edo alako zerbait, ez dakit. Eta jendea ja oso moskatu den, eta zen herrira eta utxipakean. Eta bi aste edo hiru aste pasa eta gero, eta ja eguna iluntzean, zegoen baserrian edo borda batean joan zen gazna egitera, eta orduan nabaritzen zen nola zegoen ardiak oso mugitua, oso urdurik eta hori, eta ateratzen txabolatik, eta batean otso handia, eta hasi zen ardia jatera. Eta korrika egiten, joan zen, eta ontorretik oiuka abisatu zuen berriro herriko jendeari, baina jendea ez zuen kasurik egiten. Baina kokotaraino zuen dendetu. Orduan, ja itzuli zenean bere bordara, ardi guztia jan zituen otsoa. Eta geratu zen. Zer ez dabe. Da bukatuta. Bueno, pues niri gina. Bazen behin, zagutxuk bat, bizi zen herri batean, eta oso pinpilea zen. Eta egun bat, erraztun ataria bitartean, aurkitu zuen urrezko txanpoi bat. Eta joan zen dendara begizta, lazo bat, erostera. Eta begizta gorri-gorria erosten zuen, eta bere etxera itzuli zen. Gero agertu zen txakur bat, eta Zagutxori galdetu zion. Zagutxo, oso polita zarenez nirekin ezkondu nahi baduzu? Eta Zagutxo galdetu zion txakurrari, eta zer egingo duzu gauez? Zaunka egingo dut. Pues ez, zurekin ez du nahi ezkondu, izutu nauzu. Eta txakurra joan zen oso azerre. Gero, agertu zen Oierra eta galdera berbera esan zion Zagutxori. Nirekin ezkondu nahi baduzu? Eta zer egingo duzu gauez? Kikiriki! Ez, zurekin ez du nahi ezkondu, izutu nauzu. Eta Oierra oso tristea, bere etxera itzuli zen. Ondoren agertu zen katu bat, eta galdera berbera egin zion Zagutxori. Nirekin ezkondu nahi baduzu? Eta Zagutxo galdetu zion. Eta zer egingo duzu gauez? Mau! Ez, zurekin ez dut nahi ezkondu, izutu nauzu. Eta katua oso triste, joan da bere etxera, eta bukaeran agertu zen beste Zagutxo bat. Eta galdetu zion Zagutxori. Zagutxo, hain polita zenez nirekin ezkondu nahi baduzu? Eta Zagutxo galdetu zion. Eta zer egingo duzu gauez? Lo? Eta txintik esanez. Eta ze ongi, zurekin ezkondu nahi dut. Eta berarekin ezkondu zuen, eta oso pozik bizi ziren ja, betiko. Nerea da 3 txerrikumeak. Baziren 3 txerrikumeak eta bizi ziren basoan. Eta behin, pentsatu zuten bakotxa etxe bat erikitzea, otsoa etorri bazen sartzeko etxean. Eta hasi ziren, eta lehenengoa laktozko etxe bat eriki zuen, oso azkar. Eta
bigarrena hasi zen eta pizkat gehiago kostatu zitzaion, baina berehala ere egin zuen egurrezko etxe bat. Eta biok joan ziren beste anaiaren, beste anaia zegoen lekuan eraikitzen etxea eta esaten zioten, jo, ez zu beti lan zaude, ja egin dugu etxea eta hemen gaude, jolasten eta bukatu eta bestea esan ziren, etortzen bada 8 ikusiko duzue. Ja bukatu zuen etxea eta ja denbora pasa zuen eta goiz batean agertu zen 8. Eta 8 ikusi eta berehala bakoitza bere etxera sartu ziren. Eta 8 joan zen Lastozko etxera, jo zuen atean eta esan zuen, ireki atea. Eta barruan zegoen txerrikumea esan zuen, ez, irekitzen badut jango nauzota. Eta 8 hasi zen puz eta puz, eta Lastozko etxea lurrera bota zuen. Eta hori txerrikumea ikusi eta berehala joan zen bere anaiaren etxera, egurrezko etxera. Sartu zen eta berriro. Joan zen 8 eta jo zuen eta ireki eta haiek. Ez, irekitzen badugu jango gaituzuta. Eta 8 berriro hasi zen puzta-puz eta berehala bota zuen egurrezko etxea. Eta hori ikusita gero, haiek bere anaiaren etxera, Arrizko etxera sartu ziren, eta joan zen 8 eta berriro, ireki atea, eta haiek berdin. Ez, irekitzen badugu jango gaituzuta, eta hasi zen 8 puz, baina Arrizko etxea oso sendoa zen, eta ezin zuen bota etxea. Eta konturatu zuen, teilatuan tximene bat zegoen, eta sartu zuen, saiatu zuen sartzea tximeneatik, sartu zen, baina Arrizko etxea egin zuen txerrikumea, lapiko bat jarri zuen ur berorekin, eta 8 jitsi eta gero erre zuen buztana eta berehala berriro atera zen etxetik eta ihes egin zuen. Eta hori da dena. Basoan 8 agertu zen. Eta goze beteta zegoenez txerrikumeen etxera abiatu zen. Eta lehenengoaren etxera iritsi zen, atea jo zuen eta txerrikumea ez nuen atea ireki. Ez zuen atea ireki nahi. Eta orduan 8 putz egiten hasi zen eta berehala etxea lurreratu zen. Orduan txerrikumea korrika beste etxearen iritsi zen eta sartu zen. 8 berriro etxe batera joan zen eta putz egin, atxoz morrostuta zegoenez atea jo eta esan zion, mesedez, atea ireki, zerbait daukat zuretzat, baina txerrikumea ez nuen ireki nahi. Orduan, putz egin zuen berriro eta noski egurrezko etxea azkenean lurreratu zen. Orduan bi
Txerrikume, korrika, beste etxera abiatu ziren eta iritsi ziren. Orduan, Otsoa berriro saiatzen zuen gauza bera egiten, baina putz, baina etxea gelditu zen, sakona zelako. Eta hori da, azkenean etxea gelditu zen, eta uste dugu moraleja edo ez dakit nola esaten da, erakutzia da zerbait nahi baduzu, lan egin behar duzu. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Abrí esta tienda en 1927. Aquí vendemos comodidad, historiak, loreak, gazta, futuro, cosas. Tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. Denda txikia, persona handiak. Pequeño comercio, grandes personas.